Idazle aditua zara eta. Eskatu zioten munduaren beste puntatik. Presta ezazu liburu bat. Lehenengo hitza ere ez zuen ondo ulertu. Aditua. Niels Bohr zientzialariarengana joan behar izan zuen konprenitzeko. Aditua. Argitu zion Niels Bohrek. Gai eman batean egin daitezken oker guztiak jadanik egin dituena da. Hala jakin zuen idazleak, aditua hitzaren esanahia. Igual ez didazue sinetziko, baina hitzek zer esan nahi duten jakinda apur bat errazagoa izaten da hitz egitea. Idazle, berriz, zeuek zarete idazleak, irakurtzen duzuelako.